Jaurlaritzak eta gauzak, beti garraio publikoa gomendatzen dituzte, baino nik kontuatu naiz gauza paranormal asko daudela autobusetan bereziki. Eta gaur pixkat aztertu ingoitu ea gobetzia badauden, edo gure kritika jasotakoan, gauza horiek kanbiatzen dian pixka bat. Atxale ondan hoi? Atxale ondan hoi. Bueno, hasiko geha lehenenguakin? Erakutsi gauzue pagadik. Ze, alkondara. Bai, alkondara, ematen, jabaitik natorrela. Gerozta itxurosoagoago, Bai, gaur gaina. Ondo, ara, ze estampa politia. Bai, egia esan, gorputz segai horri, edozein trapu jarretaren, bai. Beraz, autobusetan gertatzen diren gauza paranormalak, zeote da hori. Lehenenguarekin hasiko gea, eta galdera bat etortzen zaigu burura gauza bat ikusteakoan hause dala. Zergatik egoten da tornilloz lotuta autobuseko larrielaterako mailu gorria. Hau da, mailu gorri bat egoten da autobusetan, zuk esaten dute ez behar bada honien edo emergentzi bada honien hartuta puskatzeko, baino mailu hori atornilatuta bani bado paretai, han milagroik ezin dain. Ez behar bat egan zein godeu, nobena bat errezatu, ez dakiz ezatik mailu hori bintzat, angiatzen da eratxita. Zertako da mailu hori? Emergentzia ze intxaurrak gogorrak eo pistatxuek itxita bali badaude pa irikitzeko? Ez dakigu. Favorez, pixkat eskuragarriago jartzeko. Ez dakigu esateko, eske gaztia jute egiteko kendu itxegue, orduan ez dakit. Ingenieriak hortako daude, pentsazazue. Hortako patzei zueta, pentsazazue. Eta bestela Alemaniara. Bestela Alemaniara. Pagai nolakoa izen ala ere, Bai, atentzen joa. Baina, emergentzian pentsatzen behintzat. Beti. Nik sekula errepalatu zerari, baina tira, mailuari. Eo zintokitan montatu da emergentzia. Komunea juten izenien, beti emergentzietan pentsatzen duten. Bai. Gaina nahi autobusak jetlag sortzen dit, esaten bezala, hain aldean nuen naiz, Jaime. Bakizu, nahi txetik ateratzea gutxi gustatzen zait, eta autobusak ere jetlag sortzen diate. Bai. Beste misteriore bat badaukau, dela nork egiten ditu autobusetako eserlekoen diseinuak. Agatha Ruiz de la Pradak, daltoniko batek, ikusi ezagun, esaten dan bezala adibide bat, ikusi zen tonalidade, urdin, laranja, fantasiaz jositako terziopelillo hoi, eta diseinu aparte nik uste hau oso ez dela bate gomendagarria material hau askotan bidadiatzeko. Zeatik, beru akumulatzen da, bero asko ematen du, hile asko akumulatzen dira, hautsa ere bai, alergikoa bazea arazo hundi esaten da, eta baita ere kaspa. Telecinco baino kaspa gehiago biltzen du horko eserlekuoik. Hoixe hortan nahi nuen esan, material aldatzen duten, gutxinez, gauza fresko gua, agradable gua, eroso gua. Esan nahi duen, esan duk. Bai, alaxe da, bai. Bota, bai, mediasete gua, punfo bat bateko igua, eta, lasai. Maite iturbek esango zoza. Bueno, beste gauza bazan, eserleko ditan, hautsontziek datoztela, goin dela magoz dut ezin dela autobus batetan zertako dauden hautsontziek. Erresa da, atzeko umia entretenitzeko. Klak, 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 joten zata, hemendik Madrida edo Sevillera bazuaz, amagoz torduzak az umia, klak, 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 eginez. Nortzen hor ikusi dugun txofer hori, autobuseko txofer hori? Zergatik ez dute autobusen larrialdietarako poltsarik goialdean. Horian naiz, bai, ez? Bai. Itxura guztia dauka, bai? Bai. Ba, ni ez dakit, pagadi txofer dagoen autobus bat ere igoko nintzateken, baina tira. Apartadunekin edo atalonekin hasi baino leheno beste gauza bat nahi nun komentatu, tentsio momentu bat pasatzen dela autobusetako eserlekuetan dela, aurrean edadeko pertsona bat dijoanean, gizona edo emakumea adina altukoa, atzea behilatzen du keinu bat eginez, eta zuk beti pentsatzen duzu, batioz itzeitea dihua, taula zeitzezu. Nik uste kaskuak eta horretekin asmatu ziela, pixkat gauzaik ebitatzen. Batzutan ona izaten da konbertsazioa ez beti. Zuri konbertsazioa matia gustatzen dizu autobusetan da? Segunetan nolako konber, batzuk dia oso pelmak ez duena bukatzen. Eta beste batzuk baian urri jartze ziozunak, ez da, baina bai, denetatik aneotea, Bai, hemen oten da autobus bat ospitaletan dijoana, eta nik ematien mir ateakoet, hango elkarrizketak atxuta. Beti juten di Andriak eta gizonak eta plakakin da, mira, la vesikula, eta alkastak ez da, esplikazio guztik ematen izkizute, nunda, ze mina dazkaten, ze gaixotasunak.
Eta bueno, asko ikasten alda, hemen ospitaletako autobusetan. Bai. Bueno, guazen urrengoarekin, mesedez. Zergatik ez dute autobusek larrialdetarako poltsarik goialdean hegazkinak bezala. Hau da, hegazkin batean zoze pasatzen banima, katxarro bat atatzen da goitik, eta muturria jartzen dezu. Autobusetan tankerakoa nahi dut, baino mareatzen bazea. Hau da, zuri mareo bat etorri da, poltsa bat atea eta botatzeko. Askotan pasatzen da, atzeko filakoak mareatzen dira normalean, asko nola esaten da, altu da olako eta jendia asko mareatzen delako, eta atzeko filatik aurreaino, hau da, txoferrari, poltsa bat eskatzeaino, kriston odisea dago. Bai, eta juten zehar txe... Dariola. Dariola hoxe, aguantan, mareatu naiz. Eta txoferra, no hable con el conductor jartzen du. Ze egin? Nik uste hortxe zehose falta dela emergentzi bat egola poltsa bat atea eta botatzeko. Batzutan ikusi izan du poltsa bat, baino ez beti. Ja. Bai, bueno, guazen urrengoarekin. Bai, segi, bai. Zergatik ez dute autobusetan toki gehixeago egiten. Hau da, eserlekutik eserlekura oso toki gutxi dago. Ni ez naiz tatxenko, ni mostaka naiz, bat 74 bosta dakat, eta... Zer bat? 74, tamaino estandar naiz, aterki plegabel babezela, baina belaunak etzaiki sartzen autobusien askotan. Mina itxeit, horko txapa horrekin kontra eman da, 5 ordu hor juteko oso mingarria da. Ze kostatzen zaila, eserleku bat kendu, eta 20 zentimetro ematia autobusetako irizar edo autobusak egiten dituzten guztioiri. Ez da inzailan ikusten dut. Eta hortxe suplizioen ikustetatzen dela aurrekuak esaten dizunean, atzea botatzea baldaka eta bomba egin. Eta karo, gatzen zaizu altura hontan, nik ikusi izan ditu sarkofago asko ze komodogoa segunda ze autobus baino, eta bide jozua joan behar zonean zu hola, eta aurrekuan buru, hortxe, behira. Ze ikezu denboa pasatzeko, irakurtzia zen da, zorrik akatu aurrekoa, tximuk bezala, hola, eskatuko nieke, pixka toki gehixo eta kontuz horrekin. Segi ezagun, pagade... Beste bate badaukau jarri mesedez. Bai. Zergatik izaten dira irekitzen hain zailak autobusetako leio txikik. Nei lotxa ematen dit askotan, leio txiki ventilatzeko berua daola, irikitzen aztezea, altxatzea barkatu planu amerikanoen jazu pixkat altxatzeko, luzatzen zeta, aztezea hola, eta ezin da leio iriki. Ez da irea sartzen. Eta gaina lotxa patzatzen dezu. Zeizea eta ez leio irikitzen, aurrekoan gainean daola. Ez da batek kostatzen olio pixka botatzea lehioiri. Ez da, 3 edo oitako bat. Mailuaren partez jarri pixka CRC edo oitako lubrikaten bat lehioik irekitzeko. Nik bat baino gehiago ikusiet hernia bat, atea zaiela oitako lehio bat ireketzeatik. Bai. Ai, ene pagade. Alaxe da. Beste bate badaukau. Bai. Hau bukatzeketako, falta izuko. Zergatik ez da inoiz pizten autobusetako eserlekoen gaineko argia. Zertako dodu bombila hoik. Ematen jozu klak, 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 eta aire hotza ateatzen da. Argia nundo. Esatean bezala, tunelan, eriotzaren ateetan, argia nundo. Autobusetako ere bai. Ez da gizartako dodu bombila hoik egila zanak. Ez iman emazu irakurri, hoxe, baurreko bai, hola ikia, jonbearkazu, denbora pasaz bida jozu bai. Eta amaitzeko, badaukau misterio bat, Donostien eta Bilbon dala, nora doa 00 berezia autobusa. Gazteizene badago? Badago, bai. Bereziak. Bai, nik misterioa da, ez dakit Hogwartsea dijuan, edo Narniana dijuan, edo ez dakit noa dijuan, baino esaida zuen meserezatik lehen osatzen zuen, kotxerazea dijua, gezurra, kotxerazea beste badago, 00 berezia nola dijua, noa! Ze dimentsiotara dijua. Telefono irikitzia balda aber norbatxe segul hartu neo esperientzin bat kontatzeko. Ez da geratzen, ez? Ez da geratzen, ez dakit. Ez dakit, nahi itzai segula geratu, bintza 00 berezia. 00, beti paseikea, autobus fantasmalda, edo ez dakit. Jendekin, beti... Bai. Jendekin, bai, ni jendea barruan, 00 berezia eta jendea barruan. Seguro bizik daudela barrukoak. Ez dakit, ez dakit espektruan bian, ez dakit, kurbako neska bezala dan, ez dakit. Misterio zui. López Vázquezen kabina famatu. Bai, alaxe da, barrun gatuta ezin detela autobus espezialetik atela, berezia. Ba, alaxe, honeaino, bereziarekin, Jaime? Jende berezia da, mango dik, edo euskalo, ez? Bai, edo euskalo.